Bueno, gaur ikusiko dugu zelan Chrome sisteman, Google Chromeen, aplikazioak deskargatu edo aplikazioak bertan eskuragarri eduki. Aurreko ostean ikusi genduen gauza berdina luzapenekin edo extensiones deitzen horrekin. Orain ikusiko dugu zelan egin aplikazioekin. Lehenengo zer diren aplikazioak, Chrome sisteman berak hor eduki nahi dituen programa batzuk edo aplikazio batzuk, ezta? Zertarako, erresteko lana dana ekosistema berdinean eukitzeko eta zibiltzeko kanpoan topatzen eta integratu ditu aplikazio batzuk bere sisteman. Bueno, hau egiteko, hemen duzue idatzita jarraituko ditugun pasoa bideoan, norbaiten nahi badu hortik astiro irakurri. Vale? Bi modu daude egiteko, edo gutxienez, bi modu orduan ikusiko dituguz, biak bi aplikazio geisten. Bat izango da PXLR Express eta bestea ere PXLR Editor. Bia dira irudiak editatzeko, baina importanteena ez da orain zertarako, horretarako bideoak erokiko dituzue tutorialak jarraian, baina bai zelan edozein aplikazio deskargatu aldugun. Orduan lehen gauza egin behar duguna da, sartu beti bezala Chrome Web Store honetara. Hau egin leike Google bilatzaileetik, edo egin leike Chrome buka duzeno, badakizu eskarreko hemendik. Todas aplikaciones ematen badugu hemen daukagu, Chrome Web Store. Orduan seguro, eta Windows erabiltzen ari bazarete, ipini bilatzailean, eta azkenean danok helduko gara ona. Bale, hemen gaudenean, aurrekoan egin genduen extensiones orain, aukeratzen dugu aplikaziones eta hemen idazten dugu nahi dugun aplikazioa. Kasu honetan, gurea zan, PXLR Express. Hemen dugu, bai? Maten dugu, eta berez azten da bilatzen eta hemen daukagu. Kasu honetan, hausegoikoa da. Orduan zaten diogu, beti bezala, añadir a Chrome. Gero, añadir aplicación. Eta hemen esaten du, se ha instalado correctamente. Osa, berehala egiten du. Bai? Badago. Nola dakigu dagoela, edo modu bat jakiteko nola dagoen, bagoaz drivera, bakoitzaren drivera. Eta ematen dugu nuevo, hau nahiko berria da, más, bueno, etxeron, igual egingo duguna da refreskatu. Refreskatzeko esan nahi du momentuan, egunean ipintzeko zerbait berri badago edo horrela, egiten duguna beti da hemen goian, hori irakurtzen dago, bukatzen duen, hori da. Hemen goian daukagun olako gezi hau bueltaka dabilena horri ematen badugu, eguneratu egiten dudana momentuan, zerbait berri gertatu bada edo. Orduan nik orain, lehen bezala, nuevo ematen dut, eta hemen behan, más ematen dut. Eta hemen daude ja aplikazio batzuk. Lehenengo hauek, Google Sites honetar arte, badatoz ja beti. Eta hortik aurrera sugeisten duzuen aplikazioak hemen agertuko dira, ikusten duzue. PXL Express, edo PXLR Express, badago hor. Bale, listo. Zelan egiten dugu beste modu bat, eta igual oraindik errezagoa. Ontsa egin duguna, ni driven egongo banintz, egiten dut. Nuevo, más, eta hemen, azpian dago conectar más aplicaciones. Ematen dut, eta eramango nau Chrome Web Storeko horri aldera, zuzen. Igual hau harinagoa da erreza, gordon besterik gabe hemen, berak esaten zu, buscar aplicaciones. Pintzen dugu, nahi dugun aplikazioa. Kasu honetan, PXLR, baina bestea zala, editor. Dira bi, antzekoak, txartu idatzi dutez. Horrela ez, orduan sin más ematen dio bilatzeari, eta agertu da. Usten duzu hemen, PXLR Editor, orduan besterik gabe, nik zen ematen diot, konektar. Badago konprobatzen, eta badago valorar, se ha conectado a Google Drive, tal, aceptar beti. Valorar agertzen badira, olakoetan, esan nahi du badituzula ja integratuta zure sisteman. Horregatik lehen egin dugu PXLR Express, orain PXLR Editor biak dituguz. Hau gentzen badugu, segurazki, non egongo da jakiteko dugula. Bagoaz a nuevo, más,
eta hemen dagoz. Hemen daude biak, bai, bata eta bestea. Zabalduko dugu bat, ikusteko nola den beste gabe sarrera eta kitxo, adibidez PIS Express. PIS LR Express. Klik egiten du, segurazki eskatuko digu hasieran lehen aldi solicitud barme, dana permitir. Hemen batzutan badenporatxo bat behar du. Bueno, badago ikusten duzu, sartu da, eta zelan funtzionatzen duen honek, honen tutoriala justu txiko dizuet bideo honen urrengoa izango da. Bertan azpian izango duzu. Bueno, listo. Irtengo gara mentik, bale? Bueno, zelan kendu alduzue aplikazio bat dituzuena, kendu nahi dut, ez dut nahi gehiago ekimen. Bueno, joan gara, Driven barruan, ze Driven ikusi duzue dago aplikazioa gordeta bezala, ez da, orduan, Driven barruan eskuman, konfigurazion ipintzen duen ruleta horretara edo. Horren barruan, konfigurazion. Eta eskerrean, ikusten duzu administrar aplikaciones, vale, administrar aplikaciones, eta hemen dituzue, edo izango dituzue bakoitza dituzuen aplikazioak. Aplikazioak egongo dira beti bakoitzaren kontuan, zure etxean esateko moduan. Zordu nik hemendik, ontsi ipini dudana. Iguali hau ez da. Ni nahi badukendu PIS LR editor, hemen opciones ematen dut, eta esaten dio desconectar de Drive. Desconectar ematen diot, eta listo. Ematen diot listo, eta segurazki ya ez da egongo, banoa berriro beti bezala nuevo. Más, eta ez dago. Epa, más. Eta hemen, geratzen da PIS LR Express, baina bestea zela PIS LR Editor, kendu indu. Hau da, modua deskargatzeko aplikazioak, edo izateko aplikazioak. Eskerrik asko, eta hurrengo arte.